Ni Kepa Etxebarria naiz, Kepa Etxebarria Artetxe, 52 urtekoa, eta nire bizitza oso arrunta edo oso normala da, nire irakaslea naiz izatez, lanbidez, eta haite dut honetan agertu zitzaizkigun interneteko ordezkari pare bat, eta historia honetan sartu edo murgildu edo ginen, eta horretan daramatzat 3 bat urte, uste dut. Iruditzen zait, lehengo ni saiatzen naz euskararekiko oso jarrera irekia izaten, nik uste dute gure herrirako eta importantea dela hizkuntza bat izatea, eta hizkuntza hori nire gurasoen eta nire arbasoen hizkuntza izan da, eta uste dut hori mantendu edo iraun egin behar dugula hizkuntza hori mantentzen, nik uste dut meritu handia daukatela euskaldun berriek, guretzako etxetik daukagunentzako nahiko erraza da, baina euskaldun berrientzat nahiko zaila da, eta laguntza moduen nire aletxoa jartzeko eta aportatzeko zerbait ekartzeko. Niretzat, lehen eta behin, hizkuntza guztiak, hizkuntza guztien ez dakit errendatzaile, baina gustatzen zait herri bakoitzak bere hizkuntza izatea. Eta are gehiago, hizkuntza txikituak direnak, edo hizkuntza txikiak erabiltzen ditugunok, badaukagun ikustu dut oraindik beste eginkizun handiago bat, erreza da hizkuntza handien defendatzaile izatea, eta ez dute behar defendatzaile, berez hizkuntzak aurrera egiten du, baina gure hizkuntzak ez du egingo aurrera ez badugu gu defendatzen. Nire arbasoen hizkuntza izan da, nire herriaren hizkuntza da, eta nire kasuetan nire familiaren hizkuntza da, beraz, hori galtzea emango diake, ez gari pena, ni hasi nintzen orain dela 3 urte beste neska batekin, berak ere nahi zuen euskara erabiltzea, jakin bazekien nahikotx eta aurten, banago Barakaldoko Agurtzanerekin, eta Agurtzanek arazoak ez, baina ezekien asko, eta oso beldurti zegoen hasieran, eta saiatu ginen pizkana, ez dakit, elkarrizketa txiki batzuk, zume batzuk antolatzen, eta gaur egun ikuste dut, ez daukala beldur hori euskaraz egiteko, egingo dutxarrago, baina ez daukala beldur, eta importantena nik uste dut hori. Azkenean, harraman personal handia egiten da jendearekin, eta alde baten nik eskertzen dut. Ez nuke ulertuko persona batekin astero ordu bete egitea, edo 40 minutu egitea, eta inolako harreman personala ez izatea. Nik ez du kasu honetan batzen direla bai euskararekiko sentimentua eta bai gero personalki sortzen diren harremanak. Ez dut auki, ez aurrekoekin, ez oraingokoekin zaila da, segoreko gehiuza, eta ez dugu egin. Baina iazkoarekin beratzeko taneo ginen, azkenean gauzak joan egiten dira, eta kito ez, baina bai nire asmoa izango ditzatekela, amaieran batez bekurso amaieran ezagutzen personalki eta egotea, eta zezukako bat, gara bat ezagutzea.